Kimikan, alkohola, talde hidroksilo bat duen konposatu organiko bat da. Baina alkohola esaten dugunean denok dakigu zertaz ari garen. Halaxe deitzen diogu etanolari, ardoak, garagardoak eta likoreek duten substantzia kimikoari. Kretazioan hasi zen dena, 130 milioi urte atzera, loreak eta fruituak agertu zirenean. Saccharomyces izeneko legami espezie batek evoluzionatu egin zuen elikagai iturri berri hori erabiltzeko. Eta fruitu eta loreetako azukrea deskonposatzen zuenean, etanola sortzen zuen hondakin moduan. Duela 10.000 bat urte, legamien gaitasun hori baliatu zuen gizakiak lehen edari alkoholdunak garatzeko. Eztiura edaten zuten Greziako jainkosek, garagardoa maite zuten Egipton, Txinan eta Babilonian, eta mahatsa ardo bihurtzen ikasi zuten sumeriarrek. Baina zergatik iraundu gaur arte substantzia honen kontsumoak? Faktore kulturalei, sozialei edo gastronomikoei garrantzia kendu gabe burmuinean dago erantzuna. Alkohola psikoaktiboa da. Endorfinen jarioa areagotzen du, plazerra sentitzen dugu edatean, eta aldi berean sari zirkuituak ere aktibatzen ditu. Izen bat du horrek, droga. Alkohola, bai, droga bat da. Jakina zen hori, eta azken urteotako ikerketek gainera beste aurkikuntza batzuk ere ekarri dituzte, eta gehienek ez dute toki honean uzten alkohola. Joseba Zabala medikua da. Gasteizko udaleko osasun publikoan lan egiten du. Esperientzia handia du drogen prebentzioan eta adikziotan aditua da. Berarengana jo dugu gizartean onartuen eta edatuen dagoen drogaren inguruan, alkoholaren inguruan hitz egiteko. Zientziak alkoholari buruz argitaratu dituen ebidentzietan oinarrituta, jendartean zabalduak dauden alkoholari buruzko topikoei aurre egingo die. Osasun munduko erakundeak esaten duena da alkohola kaltegarria da. Eta kaltegarria ez da gomendagarriaren sinonimoa. Beste puntan dago. Beste puntan dago. Orduan, zergatik ez osasun munduko erakundeak esaten du kaltegarria da. Zeren badago ikerketa batez ere esparru desberdinetan. Zaterako daukagu esparru gaixotasun kardiobaskularrak alde batetik, gero bestaldetik daukagu kantzerren evidentziak, eta gero bestaldetik ere nerviosistemaren gaixotasun evidentziak, eta gero adikzioaren asuntoaren evidentziak ere. Droga den heinean. Hau da. Ondorio hauek munduko osasun erakundeak 2012an argitaratu zuen txostenean jaso ziren. Orain arte argitaratutako osatuena da. Ordura arte egindako 100 ikerketen ondorioak eta aurkitutako ebidentzia zientifikoak bildu ziren txostenean. Datuak mingarriak dira. Urtero, 3,3 milioi lagun hiltzen dira munduan alkoholaren kontsumoaren ondorioz. Hau da, herioz guztien ia 6% alkoholaren kontsumoak eragina da. Alkohola eta hainbat buruko gaitz garatzeko faktoreen arteko lotura zuzena frogatu da. Zirrosia, hipertentsio kardiakoa eta minbizia izateko arriskua ere handitzen du. Izan ere, 200 gaixotasun eta desoreka eragin ditzake gizakian. Bihotzea, ez? Bihotzea. Ardoa esaten dute ona dela. Osasuntsua komila artean, zeren ez dago bat ere forrogatuta naiz eta kopuru txikia izan. Hori azken finean izango den osasuntsua. Osea, da oso evidentzia ahula eta are gehiago izango nukenik lainotzua. Kaltegarria. Kaltegarria. 80ko hamarkadan, Frantziar paradoxak ardoaren onuren berri zabaldu zuen. Izan ere, harrituta zeuden Frantziarrek hainbeste koipe saturatu eta gazta jan arren osasun kardiobaskular hobea zutelako
estatu batuarrek edo ingelesek baino. Eta arrazoiak aurkitu nahian, ardo beltzari egokitu zioten osasun hobea izatearen arrazoia. Produktu hau ere oso barneratua baitzegoen Frantziako gastronomian. Ardo beltzak taninoak ditu, eta horien artean bereziki resveratrola da aipagarria, erradikal askei aurre egiteko duen gaitasunarengatik. Baina taninoak batez ere mahatsaren azalean eta pipitetan daude. Eta kontuak aterata dituzte zenbat ardo edan beharko litzatekeen resveratrolak osasunean eragina izateko. Egunean 1000 litro ardo beltz edan beharko genituzke. Urteek erakutsi dute frantziar paradoxaren ikerketa lausoa izan dela, eta haren atzean ilusio estatistiko bat besterik ez zegoela. Datuak ez baitziren modu berdinean neurtzen herri ezberdinetan. Minbiziaren kasuan. Hor ere frogak daude. Minbiziaren errealitatea askoz ere gordinagoa da. Iñaki, zeren gertatzen dena da, naiz eta kopuru txikia izan, evidentziak esaten digu arriskuaren izateko kantzerra hor dago pare-parean. Eta hori gertatzen da, isladatzeko 6 tipo kantzer importanteak, direla batez ere hemen lepoko inguruko kantzerrak, esaterako ahoa, laringea, baitera faringea, esofagoa, eta bularretako kantzerra. Bularretako kantzerran badago evidentzia oso interesantea, zeren esaten du naiz eta kopuru txikiko kontsumoekin, haunditzen da 10% kantzerren probabilitatea bularretako kantzerren kasuan. Esan dugu, bihotza, minbizia, burmuinan ere, ondorioak ditu, alkoholaren kontsumoak, ez da? Bai, egon da beste evidentzia lainotzu bat, azaldu dira titular batzuk esanez, onuragarria zela Alzheimerrari aurre egiteko, zer du egiatik horrek? Zalantzagarria da, oso lainotzua da evidentzia hori, evidentziak esaten digu alkoholaren kalteak nerviosistemarako diren destruktiboak. Orain arte ikusi ditugun evidentzia zientifiko guztien kontra, gizartean errotua dago beste topiko hau. Neurrian edatea osasungarria izan daitekeela. Kontsumo moderatuaren topikoa existitzen da. Bai, existitzen da kontsumo moderatuaren topikoa, baina izan dudanez ez dala egia, ez dala egiazko. Are gehiago esango nuke ni. Zalantzagarria da eta ez da bat ere lagungarria hitz egiteko populazioarekin. Zeren konsumo moderatua ez du ezer azaltzen, ez da informazio argia. Zer da moderatua? Bai, jendeak nahi duen uler dezake. Hau da, zaterako moderatua niretzat da kopuru bat, zuretzat da beste kopuru bat, eta zein den errazaia duenak. Are gehiago esango nuke nik, Iñaki. Beste konzeptu zalantzagarri bat, eta lainotsua da kontsumo arduratsuena. Zugakizu hartzen badezu, alkoholaren publizitatea beti publizitate edo iragarki guztietan azalten da, hor letra txiki izan da, horreteta kontsumetu baino arduratsu. Hau da, are zalantzagarriago eta are lainotsuago, zeren zer da kontsumo arduratsua. Osasun publikoan ezin dugu inolaz ere erabiliko lako konzeptu zalantzagarriak. Zergatik? Pues, arrazoi askoren artean, konzeptu zalantzagarri hauek alkoholaren industria erabiltzen duelako. Arduratsu edo moderatua, baino edan. Eta hori da zalantzagarria. Joseba, ez duzu paper erraza ez da, medikuek ez da, izan dede? Geure papera da, oso zaila, zeren azken finean, geure mezuak doaz gizarte korrontearen kontra. Askotan agertzen diran berrien kontra. Batzutan, askotan, Googleen bilaketa eginda agertzen da ardoa ona da, garagardoa ona da, whiskia ona da osasunarentzat, diot, ez da?
agertzen dira. Ez dakit nongo unibertsitatek egindako ikerketa bat, jendeak edaten segin nahi baldin badu baditu horre arrazoiak. Nire gomendioa da beti edon hori, ezatea bai beti ikusteko nor dagoen titular baten atzean. Eta geuk irakurtzen badegu letra txikiaz, beti irakurriko dugu hor dago, horren azpian dago interes bat. Orduan, hori importantea da jakitea nor dago interesa horren atzetik. Mediku bezala, gure dietatik erabat ezabatu beharko genuke? Nik pentsatzen dut, erabat ezabatzea hori ez da posible. Zeren, alkoholaren zabalkuntza kontutan harturik hori ez da posiblea, gaur egun. Baina bere txokoan jarri bai. Hortaz, medikuaren gana etorri naiz, medikuak zeagolku emango dit alkoholaren inguruan, bukatzeko. Lehenengo eta behin errekonozitzea inaki geuk konsumitzaileak garela. Bai. Onar dezagun hori, ezta? Eta txenere denek onartuko dute. Eta gizarteko lehen parterik handiena da konsumitzailea. Bigarrengoa da, ezatea alkohola droga bat dela. Eta horren ondorioz, adikzioa sor leike. Eta kalte handiak, izugarri. Eta kalte handiak, ez bakarrik edaten duenari, baizik eta ere aldamenegan dauden guztiei. Geuk mediko esaten, hobe ez edan. Edaten badugu, edan alik eta mantzoen, alik eta gutxien, eta usten tarteak, gero usteko geure korputza metabolizatzeko dauzkagun toksikoa. Eta bukatzeko beti janariarekin hobeto. Beti janariarekin. Baina, insistitzen dut, hobe ez edatea, alik gutxien hobe. Osasuntsua dela, ez da balio barri hori, esan behar digu beste mezu argi bat, alik eta gutxien hobeto. Ondo da? Eskerrik asko gaurkoagatik, Joseba. Esker mila.